arrivava maravigliata dei cassi e cassi di ragossa. Kasi dira gauza, eta pentsatu behar ikasi da. Ikastearekin bat, badator zure estatusa, ba neurri batean oreka edo labankor geratzen dela, ba orduan pentsatu behar duguna da sortzen direla retxaso hauek. Orduan, ona etorri zen imigrazioa erraldoia izan zen garai hartan, ezta? Baina garai hartako seme alaba asko ere, euskaldunak dira gaur. Euskaldunak dira, euskaldun baino ez dira sentitzen. Abertzaletu egin dira. Zangurot, pentsatu behar duguna da, hor era guztietako prozesuak ematen direla. Jendeak normalean, errealitate datu baino gehiago erreparatzen die, bere sinesmenei edo ustei. Hori horrela da. Zer, importantena da, nik esaten badiot ez, baina ez duk egiez, Euskal Herrin joan imigrazioko puru edok euneko zazpikoa. Horik esaten dok. Punto. Imigrarien laguneaz, orduan, horrez dago, nolabait, zabaltzerik, datuetatik edo zientziatik ez dago hortik, zirrikitorik zabaltzea. Horrez zinda, lubakirik edo ez dakit, zinda bideren bat bilatu, poro bat bilatu, pertsona horren uste aldatzeko. Baina gero, seguruenik, bigarren logika batek esaten duena da, jendeak gauza bat esaten du, baina ez du alabearrez haren arabera jokatzen. Ze pertsona horrek, igual, urten beharko luke, daukan eritzearen ondorioz, urten beharko luke kalera, eta emigrarien aurka jo. Baina ez, gero, gizarteek dutela aldebitatik ba, gauza positibo bat ere, ezta? Eta da, azken finean gizarteek neurriek izbatean funtzionatu egiten dute modu nahiko paketsuan.